Arratsalde on danoi, ondo etorri. Maiatza iritsi da, maiatzarekin batera urteroko zita ere zain genukan. Ikastetxeko bertso jaialdia, urte osoa pasadugu laugarren eta bosgarren mailan bertsolaritza lan zen, mailako bi gelatan. Eta, bueno, azterketarik ez dugu jartzen, asignatura bezala txollo bat dauentzat. Baina beti esaten diet, azterketari gogorrena eta zailena gaurko egun hau dutela, ze nota ez duen jartzen. Nota entzulek jartzen dute beraien txaldoekin. Aurten hemen soan luzen jardun gara, esan da bezala, baina bueno, proiektua, gure bertxotan proiektua askoz ere zabalagoa da. Euskal Herri osoan, 22.500 ume jardun dira ikasturte honetan bertxolaritza lan zen. Gutxi gora bera 400 ikastetxetan banatuta, eta maiatzean zehar izango dira jaialdi guztiak, herri-zerri eta lekuz-leku. Ezer baino lehen eskerrak eman dizkiot, bai herriko udalari, bueno, bere laguntzari gabe proiektu hau aurrera ateratzea oso zaila izango litzatekelako, eta baita ere ikastetxeari eta ikastetxean bereziki, bueno, bai, ikasturte osoan zehar nerekin batera elkarlanean jarduten irakaslei. Baina, bueno, hemen ere naiz etorri ni nire buruaren propaganda egitera. Hemen gaur protagonismoa beste batzuek daukate, eta berai emango diet hitza. Beraz, hasi dadila gaurko bertso saioa, eta datozela lau agelakoak, eta hauek, Amelingo edo Jamelingo txirulariaren ipuña bertsoz kontatuko digute. Datozela gora, tartitzagun, txalo bero batez. Eta xirula oso ondo jotzen zuen. Trai-la-la-lai, ondo jotzen zuen. Trai-la-la-lai, ondo jotzen zuen. Xirula jotzen zuen herriko kalean. Liru pizka lortzeko bizi zen eskean. Ume denan gozora eran
delako etortzen herriko umeak. Trai-la-la-la, herriko umeak. Trai-la-la-la, herriko umeak. Umeak aurkitzeko ezin geldiagon, egoera ikusita diru alman zion. Bueno, oso ondo, dejonde izuela. Azken aldean notizia izan da Nafarroa ETB-ren seinalari gabe geratu delako. Bueno, zora luzen zorionokoak zarete, ze ETB-ko ez dute kendu, eta gainera telebista berri badaukazue. Hain zuzen ere, Bost Begelakoek gaur primizian zuentzako lehenengo emisioa izango duena. Beraz, datozela gora, eta ea ze programaziorekin aurkitzen garen. Txalo bat! Arratzaleon eta ongetorri, entzun notizie masa. Bertso jaialdia gudokagu, ezabatere erraza. Umeekin usten dizuegu, hartu dezakela plazan. Urrengo astean egongo gara, agur eta ondo pasa. Zer moduz aste honetan, zer ikusi nahi dezute. Bob Esponja hemen egonda dago, zuen txaloaren truke. Orain Doraemon etorriko da, Nobita ez du aparte. Agur Bob Esponja eta Doraemon, eta datorren aster arte. Oso ona dago postrerako, biharko ez lagadena. Lehenengo arrautzak edo esnea, guk ez dakigu ordena. Batidoratik pasatu dugu, labean sartu azkena. Bukatu eta gero badago, munduko flanik onena. Thank you.
guardia da. Beraz mujeres, hombres eta viceversa. Hemengoak ta betikoak oso jende arrebesa. Txorro da ikusteko inoiz, nik ez daukat interesa. Horrelakoak aguantatzea ez da bat ere erresa. Pasa palabra programan gaude, final handian gaituzu. Programa hui rabaziko dut, eta egidazu kasu. Neri rabazi nahi badidazu, asko kostatuko zaizu. Botea eraman nahiko bazenu, roskoa bete behar duzu. Eguraldian berre mateko errikantzokian gaude. Aterki eta guzti badabi, kalean milaka jende. Berriro ere izango dira, mendita zelaiak berde. Zora luzen eurre egingo du, eruzki barruan ere. Klasiko zaharrak bueltatu dira, berizazi da mundu estrez. Galditzen dizu, eugalderetan, esazera altzuna rebez. Rupeta dugu, kalabazata, aurkezlea maila gomez. Telebizta ikusten badugu, un, dos, tres, una, tres. Bueno, zapinegi den hasita ez da aukerek aterik txarrena izan. Bueno, lehen, lau agelakoek txirulariaren ipuina kontatu digute, eta orain lau begelakoak datoz, eta beste ipuin batekin hauek. Kasu honetan, baba magikoen ipuina kontatuko digute bertzotan. Bueno, ia, arraula, noraino azten den. Txalo bat, bera egintzatere. Aspaldian iluren baser itxo baten, hau bat behia saltzera plazara joan zen. Aset dukea egin zuen merkatuen, hiru babaren truke behia saldu zuen. Riau, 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 ratataplau, amatxo maitea, zein arriskutsua.
geneitea. Goizean goizu aiz baldurretik irten zen, oso handia zela boraino heldu zen. Mutila gora ego zen hango gazten ura, oso polita zela sartu zen barrura. Riau, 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 rakatak dau, amatxo maitea, zer garrizko txua. Zatea zein nahi ere. Azken taldea, ikasleak batipat zerbaitek izauerritzen baldin baditu edo izauerri bat baldin badute, bueno, umeak orokorrien esango nuke, protesta egitea guztan izaiela da. Eta bueno, eskatu ziaten da nik aukere eman diet. Protesta egin nahi duzue, egintzazue guztien aurrian. Beraz, bost agelako datoz, beraien aldarrikapenak egitera manifestazioan, ez dakiz erratu zen, hemen gure protestantiak, azken taldea da, txalo bero bat, beraien zatera. Azterketa guztiak bukatu mesedez, gimnasia nahi dugu goizta arratxaldez, jolastu behar dugu lana egin partez, etxeko lanik ez da ikastolarik bez. Adiko! Goizero ikastola erresa daukagu, oian asko zobeto egoten gara gu. Eskola da mami
bietan etorri nahi dugu. Egunero nahikoa ditugu bi ordu. Ikasten gauez, asko pentsatzen dugu, burua dugunez. Ohea sartu eta egin dugu amets, aste bala nahi dugu eta bestea ez. Agiru proposamena, aldatu dezagunena. Antokira joatea, ez da oso erreza. Azteko gogo gutxi, bukatzeko presa. Aldatu nahi genuke, zukaldeko enpresa. Egunero ipini, pizza eta hamburguesa. Eskolan ordu erdi, patiora joateko. Eta gero jolaztu, estresa kentzeko. Eskolatik atera, sekaka esateko. Eta ordu bat nahi dut, gehiago jolazteko. Eskalera bat dugu zuri eskatzeko. Eskubidea dugu txiklea jateko. Eskuzino gehiago inguruetara. Liburuan nahi ditu ikastolan laga. Irteeretan asko divertitzen gara, ingurua ikustea importantea da. Proposatuta geratu dira, dagokionari, esaten da bezala. Eskerrik asko da noi, batzuk presak adira. Datorren urtean gauzak ondo dira berriz ere elkarri ikusiko dugulakoan. Musu ondi bana, aio! Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolaz. Lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Badagaraia noiz baitezagun guda hori galedo iraba. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz.